larun bat hontan haste gehala ia kosaken ensaioekin, izango litzakela, larun bat hontan 21, gero 28, 4, 11, larun batero izango liake, musika eskolan, 3:30, eta ensaio orokorra 19 igandea, trianguloan 11. Azkeni, beti bakizue bezala, Zalduni eta bezpera izango litzaketan borra da, 25ean, txaiak 25. Gero, mozorro lehiaketare bai astelenean irikitzen dugu, lehen urtean bezala Facebooken eta web horritan jarriko ditugu argazkiak, ingo ditugu lehen urten bezala WhatsAppaz bialdu argazkiak eta bideoak. Gero, aur jardunaldiarekin hastegea, otsaiak 18an izango litzake, eta lehen urtean hain ondo pasa genuen kale jira ikusita, aurten de bai saiatu gara eta lortu dugu berriro kale jira antolatzea. Elkartetik aterata, 12 laurden gutxitan, Leido Rantzoki bidean, 12etan gutxi bera paiazoak juntatuko, elkartuko gineke beraiekin, eta gero dana batera, Antzokira joango gineke. Aur jaialdiko sarrerak hartzeko, ostiraletik, ostiral dala 17, otsaiak 17, 6etan irikitzen da lehiatiak sarrerak erosteko, eta 11etan igandean. Prezioa euro batekoa, bakizue simbolikoa gala. Udaletxean laguntzarekin lortu dugu aurten ere tren txutxua ateatzea. Orduan Zalduni eta bezperan tren txutxua izango genuke eta ordutegia izango litzake 11etatik ordu bateta. Hemen elkartetik ateratzen da, buelta guztia ematen du eta berriro elkartean gelitzen dana.